Eta orain, nortzuk dauzkagu Eskubaloia edo langileak, udalekoak? Nortzuk ditugu hemen? Udala, Sanzeloko udaleko langileak, Itxaso Zerabeta de Llenalde Iturriaga. Uala Usanzolo, hau jendetzat! Nire buruak zeruak, zelako jendetza! Pauso bat atzera, txamba hartzeko eta bia gaitezen. Egunak, hogeita lau ordu ditu, baina zu ez zaude. Arte jabeak zarete! Hau pausan zalo! Pankartaren atzean! Eta orain, Txoribel Saskibaloi taldea daukagu hemen! Saskibaloi taldea daukagu hemen! Saskibaloi taldea! Bai! Oier Fuika daukagu hor! Oso ondo, bikote! Hau pausan zolo, hau jendetza! Hau pagurpildun aurkian doana! Hau pasu tapelduna! Bestetan zalantzaz josirik. Tipi-tapa! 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 Astiro! Orain hor daukagu hemen, Urkin eskolako guraso elkartea! Marije, Olgado, Salamanca berezide, hau pasue! Egunon Usanzolo! Ordu egiten nahi zura gerturatzen, zinzaren jakin gabe begiraren artean, aurkituko zaitut negua datorrenean, aizeotzen, kirimez, epeltzen zarenean. Gogoratu pankartatzean joan behar duzuela, bai? Agudo musukatzera, zure zua zerreko nauzu, bat-batean, ependuna zazu eta goazen bioko atera. Zua, berotzen nauzu, da badaki. Gogoratu pankartatzean joan behar duzuela, pankartak mantendu distantzia, mesedez. Txinpartatasun garra sortu dezagun. Pankartatzean, mesedez, pankartatzean. Orain Unkinako eskolako guraso elkartean, eta aldaketa. Usanzoloko orfeoia, bai? Usanzoloko orfeoia, dantza taldea. Ujaba, Usanzoloko jai batzordea. Garazi García eta compañía. Zua. Ala, Mintxu Gazte Asanblada! Barkatu, kilometro berean izen batzuk daude, bai? La Mintxu Gazte Asanblada nire estimez eta bierekide hau pasuek! Hauek bai, politak antolatzen dituzte. Hau pasuek! Tipi-tapa! Tipi-tapa! Zure usaiaren arrasto eixegika. Zua, berotzen nauzu. Ea nortzuk ditugun hauek! Nortzuk ditugu hauek! Zua, Orfeoia
Aitor Gorria eta Burtotza, Joseba Artetzen, eta Lucia Linaza, aupa zuen! Kontuz aldapaterak eta kontuz! Oso ondo! Ea orain kontzun dauzkagun hemen! Kantzuk dauzkagu hemen! Kirimez epertzen zarenean, kantuaz nire ahotza entzuten, ikotauna gainera agudo musikatzera, zure zua zerreko nauzu bat batean, epelduna zazu Ea, nortu zarete! Zua, berotzen nauzu, da badakizu. Zarete! Eta Inize eta zein elkarte! Bale, Aizeberri eta Eskupilota, Luken eta Inize, aupa zuen! Gazteberri eta Pilota! Lasai, lasai! Aupa bikatzea zondo! Eta orain hemen nortzuk ditugu! Ea nortzuk ditugu hemen! Munduaren egoerak eskatzen dit esnatzea, nire odolaren ariman beti bizirik irautza, baina da alperkeria, hobeto nago etzan da, ta borrokak balioak baztertuta, biharko kontuetan. Golosibaiko elkartea daukagu hemen! Golosibaiko elkartea aupa zuen! Hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure mundua jada bideratua, ideiak arrastaka, hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanprotsua, hau da zure mundua jada bideratua, eta aldatzea, Usantzolo, biharko gaitu kontuetan. hau bai polita! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, Ez gaitu ezer tipi-tapa! zoriontzen, guztiak gaitu aspertzen, hotxakitzak eta kesak jendearen nahoetan, esan nahi gabeko ideiak bertan geratzen badira, ta Aupa borrokak kuadrilla, balioak baztertuta, Usantzolo herria, biharko kontuetan. aupa zuen! Hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure mundua jada bideratua, eta ideiak arrastaka, hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanprotsua, hau da zure mundua jada bideratua, eta aldatzea, biharko kontuetan. Aupa zuen! Haizearen menpean, Aupa ez pasa zure bizitza Usantzolo! kontra esanetan, ez utzi zure harima haizearen Tipi-tapa, menpean, tipi-tapa! ez pasa zure bizitza kontra esanetan, hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure mundua jada bideratua, eta ideiak arrastaka, hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanprotsua, hau da zure mundua jada bideratua, eta aldatzea, hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure mundua
Santa Grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua.